Gazteen euskara aberastea helburu duten podcastak. Aleginak saria dakar. Xarifek izena eman du C1 mailako agiria eskuratzeko azterketan. Eta Peru konbentzitzen saiatuko da, proba elkarrekin prestatu eta berak ere azterketan izena eman dezan. Solasaldiaren ondoren hizkuntzari buruzko hainbat argibide entzungo dituzue. Zer, azkenean zer? Eman duzu izena C1 mailako azterketa egiteko? Bai, nien naiz geldituko neure alegintxoa egin gabe. Eta zuk, zergatik ez? Izerdi handirik botagabe gainituko zenukezuk. Bai, zera, txakurraren bibolina. Nik ez dut neure burua ikusten horretarako. Edozein gairen gaineko iritzia ematen jakin behar da, eta niri hori kostatu egiten zait. Ez da horren besterako izango. Kontua, ohitzea dela esango nuke. Ekin da ekin, egin egiten da. Eredu ona kontuan hartuta ikasten da. Ez dakit ba, zuk beti izan duzu idaztekotan nik baino erraztasun handiagoa. Eta hori gu baino askoz geroago hasi zinela eskolan. Ondo gogoan dut oraindik LH-ko 3. mailan gurekin hasi zinenean ez genuela elkar ulertzen. Bai, gaur balitz bezala gogoratzen naiz horretaz neu ere. Taldean integratzeko oztopo handia izan zen euskaraz ez jakitea. Eta komunikatzeko zailtasunak nituenez, euskara indartzeko programan hasi nintzen irakasle batekin. Hasieran eskolan bakarrik egiten nuen euskaraz. Etxetik eskolara eta eskolatik etxera baino nuen egiten da. Egia da bai, geroago hasi zinen gurekin irteten. Bai, zuekin hasi nintzen izenak ikasten, hitzak elkartzen, eta ez dakit nola, baina poliki-poliki ikasi egin nuen. Bai, Bai, inoiz ez dut zure erraztasuna izango Peru hori badakit. Olgetan nabil, guk baino gehiago dakizuta. Zuekin asko ikasi dut, baina asko daukat egiteko. Egia da norberak egindako ahalegina bezalakorik ez dagoela ezer. Nork eta zuk diozu hori Peru? Utzi osu TikTok eta Instagramen ibiltzeari. Aspaldion denbora lartxo ematen duzu horrelako sareetan. Az gaitezen azterketa prestatzen. Bai, prestatu bai, baina amamak dioen moduan ahaleginak 1000 modutakoak izaten dira. Zer esan gura du horrek, Peru? Ahaleginetik ahaleginera aldea dagoela, eta behar bada ez dela izango behar den bestekoa. Bai, azterketak dira, eta inoiz ez dakigu ahalegina nahikoa izango den. Baina hori bai, azterketa, euskara ikasteak niri neuri behintzat beste mundu bat zabaldu dit. Eta horixe da garrantzitsuena. Hasieran esamolde hau entzun diogu Peruri. Bai, zera, txakurraren bibolina. Esamolde horrek inola ere ez adierazi nahi du. Izerdirik bota gabe, inola ere ez duela azterketa gaindituko. Horren baliokideak dira, baita zera ere, eta ez da pentsatu ere. Ezer ordaindu gabe lortu ditu antzeslana ikusteko sarrerak. Bai zera, txakurraren bibolina. Horrez gain, elkarrizketan Peruk hause dio. Ondo gogoan dut oraindik LH-ko 3. mailan gurekin hasi zinenean ez genuela elkar ulertzen. Esaldi horretan ondo hitza adierazkorra da, graduatu egiten du aditza, eta ondo baino hobeto gogoratzen duela adierazten du. Beste batzuetan asko, handia edo antzeko esanahia du. Adibidez, ondo damutu zen izena ez emanaz. Ondo merezita du jaso duen zigorra. Bestalde, Peruk norbera izen ordaina erabili du. Egia da norberak egindako ahalegina bezalakorik ez dagoela ezer. Izen ordain horren esangura norbera eta ez beste inor da. Izen ordaina deklinatu egiten da. Norbera, norberak, norberari, norberaren. Norbera arduratuko da gauzak bere lekuan jartzeaz. Norberak daki zer egin behar duen. Norberari komeni zaiona egiten dugu. Amaitzeko esaldi batean Xarifi esaldi hau entzun diogu. Azterketa, euskara ikasteak niri neuri behintzat beste mundu bat zabaldu dit. Eta horixe da garrantzitsuena.
Azterketak alde batera utzita euskara ikasteak beste mundu bat zabaldu diola adierazi nahi du Xarifek. Hona hemen beste eredu batzuk. Arazoak arazo aurrera egin genuen. Modak moda honena denetarik jatea da. Nekeak neke ondo etorriko zaizu euskara lantzea.